egunotan e, eh, inigurku eh, gobernuak, e, eh, egun beti izan ditu, eta orduan guk horren balorazio egin egizan dugu, eta bueno, nik nola baite deitu berko banitu esango nuke urku juren e, eh, bakardaderen egunak, ez? Hau da, eh, eta gabezia, gabezia da lehenengo hitza. Batetik ez du gobernurako planik, ez du aurkeztu, legebiltzarrean, ez du egutegi legislatiborik, ez dakigu ze lei multzo edo ze nolako asmoa duen e, lege biltzarrean e, lantzeko la urte hauetan, eta batez ere eta hori da larriena ez du akordutarako borondaterik. Hemen diskursu bikoitza dago, itxez baiets ezan eta gero ekinez ez Bilatzen dena da batuketa, batuketa aritmetikoa, e, botuak bildu, hau ba, dut aurretik erabakita dagoena aurrera ateratzeko. Eta karo, aritmetika ge, e, variable horretan ateratzen zaiona da, ba, peperekin eta upederekin aurrera egin alizatea. Eta, noski, ez akordu eta noinarrituta, baizik eta ba, iziketa, ba masortzi daino heldu alizateko. Gero, bestalde batetik e, ikusten dugu, ba, diskursu bikoitza daukala, lehen berak, ez? E, etzean e, ba, oso zabal hitz egiten dute Eta gero, praktika oso prepotentia da, hau da, gure eskintzi esko sistematikoa eman zaie bai EITB-ko zuzendaritza adosteko edo aurrekontuak adosteko, eta aldiz Madrilen erabiltzen dena da, otzanekoa, esanekoa, hau da, errajoiren gobernutik datorren guztiari bai eta bai. Hau eta mazazpio hor dut erdi bai, nahiz eta horrek ekarri ba, langabitu gehiago zerbitzu publikoetan, bere eskudauten zerbitzu publikoetan edo e, defizit muga, bai. Edo sorretan dagoen diru hori, sortziru milioi sordizkio gobernu, Espainiako gobernuak e, komunitate honi, bai, osea, ez, ez, da, ez da, ez da eta ez dago arazorik. Orduan oso jarrera e, sumizoa ikusten dugu, ez, menpeko eta hotzaneko. Eta hemen aldiz, ba, oldar, e, oldar sortatzen da, ba, E, prepotentea, eta uste dute horren hiru urteko egoera bera dagoela. Eta ez da. Oza, hemen la urte edo hiru la urte hauetan gauzak dezente aldatu dira gizartean, asko ere pluralagoa da. Eta ez dute hain txatartu, eh? Ohendik ez dira konturatu horretaz, ez? Ez dute uste akorderik behar dutenik eta hortik eh, bakardatea.